proiektu honetan lan egitea erronka bat izan da, eta erronka zaila izan da, egia izan da, zaila izan da beti ere, ba, Mari Joseren jakindurian oinarritu naiz, pelikularen edukiak hautatzerako garaian. Baina helburu desberdina zituen pelikulak, eta ez da erresa produktu bakarrarekin, pelikula bakarrarekin oso desberdina diren helburuak betetzea, ez da? Ez da erresa sektorearen oraingo radiografia bat egitea, iragana kontatzea, etorkizuna erako ateak zabaltzea, horrez gain zinemaldirako moduko pelikula bat izatea, batez ere gainera oso ikuspegi industriala eta teknikoa izan duen sektore batean, ez da? Zentzu horretan artearekin hainbeste harreman izan ez duena, edo zinegintzarekin zehazki, ez da? Etzen bat ere erronka erresa, eta uste dut, ez, ziur nago lortu dugula. Lortu dugula 5.000 piezatako puzle hau ondo osatzea. Orekak mantentzea, arlorik garrantzitsuenak isladatzea, ez dizu aukerarik ematen sakon tratatzeko arlo espezifiko bat. Beraz, helburua izan da ikusle soilari, egurraren munduarekin inolako harremanik ez duen jende horri, ba, ate moduko batzuk jartzea, hainbat gaietarako sarrera emango diona, ez da? Hori izan da, Euskal Herria basotik eraiki da, era bat. Baina jendeak ez daki gure basoak irakurtzen, ez daki gure zuhaitzen formak ulertzen, ez daki egurraren presentzia kalibratzen. Eta ni neu konsideratu naiz beti hoietako bat, ez da? Gure dokumentalean historialari batek, Alvaro Aragonek, esaten duen bezala, jendea joaten da mendira, pagomotz, haundi hoiek, kandelabro moduko formak dituzten adar hoiekin, hoien argazkiak ateratzera, eta zenbat poster ikusi ditugun zuhaitz hoiekin, ez da, pago hoiekin. Baina jendea pentsatzen du hoiek horrela sortzen direla, horrela jaiotzen direla. Hori dela zuhaitzaren forma naturala. Jendeak ez du ikusten gizakiak eman diola forma zuhaitz horri, ez da. Jendeak ez du ikusten gure paisaia kulturala dela. Basoa kulturala da. Eta dokumental honek transmititu nahi du eta eman nahi dio ikusleari tresna bat gure paisaia interpretatzen jakin dezan. Eta nondik gatozen, eta zergaitik garen bezalakoak. Eta basotik gatoz, ez da? Hori da kontua. Orduan, klabeak ematen dizkiogu, eta ateak zabaltzen dizkiogu ikusleari, ba, zer garen, zer izan garen, eta zer izan gaitezken ulertu alizateko. Ernst Zutxer ikertzaile eta irakasle suitzarrak esaten du dokumentalean. Zuek euskaldunak indarraren eta kemenaren sekretuaren jabe zerate. Eta ni nahiko nuke jakin zein dene zuen sekretu hori. Baina gu ere jende arrunta ez gara konstiente sekretu horren jabe geranik, ez da. Dokumentalean agertzen diren, ba, Jose Miguel edo Xanti Ualde edo Fermin Leizaola edo Xavier Agote edo bestein beste, sekretu horren jabe dira, beraien eskuekin bilatu dute zuhaitzen barruan dagoen sekretua, ez da. Orduan dokumentalan sekretu horiek erakusten goaz. Eta jendeak kontzientzia hartuko duen esperantzan, ez da. Zer eman digun zurak eta zer eman dizaguken ze. Sekretu hori ez da aintzinako jakinduria edo altxor zahar bat edo gorde behar dugun museoko zerbait. Etorkizunaren sekretua da. Etorkizunaren sekretua egurrean dago, etorkizunaren sekretua zurarengan dago. Zen munduak dituen arazo potoloenetakoak zurarekin konponduko ditugu, hain zuzen ere. Horregatik da importantea jendeak jaso dezan sekretu hori, ez da. Eta horretan saiatu gara,